Qué pena que me ha comunicado primero como asustado y luego pues... Gizon, emakume, haur eta gazteok ezin dugu mundua neurririk gabe ustiatzen eta kutsatzen segi. Jarrera patologiko hori alboratu behar dugu naturaren parasito izatetik, naturaren sinbiosian bizitzera pasa behar dugu. Naturarekin batera bizitzen ikasi behar dugu, natura hondatu gabe. Borondatea dagoen tokian bideak topa daitezke. Baikortasunari eutsi behar diogu. Badakigu posible dela. Zergatik ez saiatu, eman hartu nahi duzu mundua.